Ne! Hone gauzak abixatu, nire lan anestesia gabe zizara, paun Ez que bakiz, ja, ostirala da, eta ja, ez que energiakin hartu bida, gidoian ez du jartzen olako ezer. Ba, ez que da, improvisazioa. Apur bat, Bueno. horta, adi egon bizara. Orduan, ez que ostirala energia zazibide dugu, eta bueno, ba, errezeta honekin, nik uste dut, hasiko dugula ondo asteburua. Orduan, nik inbiot, kuia, ñokiak, gazta saltxa batekin. Eta zelan ingo hau. Beitu, lehengo ingo patatak egosi, asalata guzti 30 minutuz, gero osten utziko eta bitartian kalabaza erreakin zapaldu ingo dugu, pure bat bihurtu arte. Mai gainean edo gopor baten puria jarri sumendi forman eta erdixan arrautza gehitu, gatza, intxaur muskatua eta nahaztu dana sardeska batekin, gutxinaka irina gehitu eta gero orea landuta dauenean zilindro forma eman eta zilindro bakoitza 2 zentimetroko zatitan moztu. Hori egosiko 3-4 minutuz, eta gero ingou gazta saltxa bat, gurina eta gaztakin, eta piperbeltz desente. Ñokiak. Ñokiak, bai. Beitu, esaera salba geneukan gu ñokiekin hemen. Ah, bai? Nik enagizen hemengo tradizionala zinik. zinik. Urrutiko ñokiak 24, gerturatu eta 4. Esan nolan, ez? Ba, ñokiakin zan, ez? Hori euskal esaera sarren nik uste dut barruan ezetz, zegoen. Bai. Zer esaten zan beretan, ezkenik ez dut sekula. Urrutiko intxaurrako 24, gerturatu eta 4. Baina guk, berzio bat atara genuen ñokiekin, esaera sarpila sartzen, bueno, hor mirarin lan izan zen, sartu zituen pila bat olan, ñoki hitza sartzen. Eta, bueno, ñokiak, esan txorienen, egin ditu batzutan, erraza dana, goxua dana, eta nik uste dut etxean itean baduzue, funtzionatuko dela, gaur berzio hontan ere. Bai, gaur berzio honetan, ze azkenean, ba bueno, udazkeneko erregina daukogu, ez? Kuia, kalabaza. Bai. Gidoien jartzen zaben, Patrizia kuizalea da. Bai, igual bai. Ez dakit. Nik askotan erabiltzen dut kuia etxean, ez? Bai. Denboraldi honetan batez be. Eta ez dakit, ba, modu desberdin bat azkenean ñokiak itxeko. Bai. Baina jendiak normalean erositzen ditu supermerkatuan, eta ez daki etxian begin leikela, eta ñokiak gaina oso erresak di ikusiko zue. Ez da, guk txorienen pasta freskoa egin izan du, eta pasta freskoa badauka, bueno, orea gehieak, ez dauka horrenbesteko zailtasuna, orea azkenean da arrautza irina eta ura, baina gero luzatzea eta bai behar dugu tramankulo berezi bat hortako, naiz eta arrabola normalakin egin alda, baina lan gehiago dauka, baina ñokiak egitea, ez dauka inungo zailtasunik. Eta, bai, kalabaza edo behiliko du, eta zuentzako, agian berezi ingo zaizue, ze ikusi dituzuna normalean beti da patata, irina eta arrautza, ez? Ba, parman ere, egiten dute, bueno, parmakoa dira olako, eta montuan ere, egiten dituzte kalabazarekin, gaur ingo dugu moduan, beraz, ez da ezer berria, Italian ezagutzen dituzte, eta beste hainbat eratan prestatzen dituzte, ez? Beti bakarrik era tradizionalean. Orduan, kasu honetan ingo duguna da, kuia moztu, holan, bueno, laukitxo haundixetan, eta ingo duguna laban erre, ordu erdi 180 gradutara. Gero, urteten danian labatik, zapaldu ingo sardeska batekin, oran pure bat lortzeko. Nik itzen dutena ze, ikusiko zue, errezeta desentetan erabiltza dutela kalabaza errea. Orduan, nik itzen dutenean etxian, itxe itxut, igual, kilo bat edo 2 kilo kalabaza erre, eta gero, errezeta desberdinetetako erabiltzen dut. Ez dakit, pure bat itxeko, krema bat itxeko, pastarako, lehenko gunean gauen pasta, gazta fetakin hori tiktokeko pasta birala, honetarako. Eta izostu. Gu pasta freskoa... Nik bitu, izostu ez dut inoiz izostu. Ez gu, nik kuia egiten duena, oin kuia pila, dan dauzko kuia pila, eta egia da kuiak irauten duela desente, ondo gordeta badaukago, baina bestela, horako laukietan moztu, eta horako boltza, gonek izozgailuko boltzetan sartuta. Zip edo horre ditzen dira. Horako batzen, daukazu urte guztirako, eta bueno, behar duzuenean pure bat iteko, ero errezeta hau iteko, ero desizoztu barik, atara izozgailutik, eta zeituan erabili bere hortan. Beitu. Oin, olixua, gatza, eta hau, labera doia, sartuko zuzuk? Bai. Labean patata egin alda. Italiako hegoaldean, egiten dituzte ñokiak, baina egozi beharrean patata egiten dute labean erreta, eta horre beste ikutu ezberdin bat egote diete, eta labea piztuta dagoenez, zu ez genuke piztu beharko, labean ingo genuke. Ingeik ez?
baina, bueno, kasu honetan ja, horan dagoen ez errezetik. Berdin da. Ingo, baina aukera bat... Informazioan bakarri da. Informazioan, baina hau, aukera hona da ez, etxian, zaskenien, laba piztu inbiar dozue kalabaza erreteko, lehendik erreta espadauko zue, berez, bueno, patatia bezartu eta badauko zue. Nik ezkeia etxetik ekarri dut kalabaza erreta, bakizue, hau. Hemen daukugula Doraemonen poltsikoa, beraz, hemen ekarri dut nire kalabaza erreta, beraz, horregatik egin dut, batez be. Gure ikusentzulei kontatzeko. Beraz, hemen jarri dugu, ura iriketan jarri bidugu, bust. Bust? Venga, bust. A tope. Jartutzu, atzamarra, ja ezautzen azizaria. Hasi ja nire bebai txerri atzamarrak ataraten. Dana kontagiatzen da, bakizu. Dana! Eta, bueno, ingo duguna da, patatia egosi. Beraz, erabiliko kalabaza errea eta patata egosia itxeko gure orea. Baina nik, aprobetxauko ja, etxetik ekarri dutela egin ja. Eta orduan, ingot. Lanak aurreratuta, ez dizu eguloko itxaron arazi nahi. Eta hori, etxian be, asko aurreratzen da, zuk, itxaten moduzu dana inja, ez, adibidez, bueno, modernuek eta Frantzian ibilitako esara, mise en place edo deitzen jako olako mise en place. Eta hori da, dana prestatuta ukitzia. Osea, eskenean, kosinatzen hasten zaren etxian, eta daukotzu kipulaia moztuta, piperberdia moztuta, dana inda, bakarri da, sartakinera botatzea edo kasolara da, nahaztia da, askoz begeixau. Guk holan itzen dugu txorien eta holan lana asko aurreratzen da. Beraz, kalabaza errea, hemen jarriko dugu, eta patata egosia bebai. Horrekin ingo duzuna birrindu, ez? Pesako jaratxo bat, mesez? Bai, birrindu, eta gero... Horrekin birrindu, gure bat bihurtu arte. Eta inokiak, bueno, hemen, ez di oso ezagunak, ez? Normalian beste pasta mota bat jaten da. Hasi da, ja, holan, hasi di inokiak, pixkanaka ezagutzen hasi di, baina orain nik uste du jendiak, bueno, badukala zerbait berezia eta jatetxeetan gehien bat hori, ez? Jatetxeetan eskatzeko eta etxean ez dauka ohiturarik eroiteko, ez? Nik ez dut ikusten, hola hainbeste ohitura hemen, ez jatetxeetan, ez etxean. Noiz baitz igual supermerkatutan eta erosten die, baina ez dago hainbeste ohitura pasta moruan jateko. Ez, eta hori bai, naiz eta berdin jaten dan, ez da pasta, Azkenian oinarrian patata daukalako. Bai, lehen, bueno, grabatzen hasi baino lehen, gabizen berbaitzen, kuiatxo rabioliena, ez? Txorieneko denboraldiko lehengo programan ingen itxuna. Hori azkenean rabioli ditzen da, baina ez da pasta, eta inokiak, azkenean kontzeptu berdina da, ez? Irina arrautza badaukie pasta muruan, baina ez da pasta kontsideratzen. Bai, hau, azkenean, esaten zen, bueno, sortu zala gehien bat, gabezi batetik, ez? Irina garesti zegoen, eta, bueno, errixeak ez zeukan, patata bazegoen, patata merkea zegoen, eta egin zuten, bueno, ore bat lortu zuten ateratzea, patata gehituz, irina gutxiago erabili, eta patata nahaztuz, eta, bueno, antzekua gertatu, eta, bueno, gaur egun sale pila bat daude, gehiago direla, inoki-saleak, pasta-saleak baino, ez? Bai. Eta gehien bat, da horretik, merkea dalako. Hor badago histori bat, esaten duena, bueno, hileko 29 guztietan inokiak jan behar direla, ez? Eta hor, bueno, bi teoria, hiru teoria ero badaude, bat zan, bueno, holan pixkate, santu batekin da lotua zana, San Pantalon. San Pantalon, bai. Hau zan mediko... Patalon edo ez da, bai. A ber, hau. Txon. Txoine, zigor? Bai, txon. Mostu inbiozut? Bai. Ze, hau, honek zarata inbidau, beraz, nik nahi dut historia ondo kontatzia, zuk, beraz, hau, irabiatu ingo, bai kalabaza, bai patata, holan pure bat bihurtu arte. Gero, koiara batekin, pasoko zazu, joango gara, hau geisten, eta bai, inokiak... Pantaleon, San Pantaleon. Pantaleon. Bai, trakakin etzoko zekusi. Bai, Argentinan da, azkenian, Italian, plater italiar bat da, baina azkenian, 19. mendian, hainbeste italiar joen zienez Ego Ameriketara, Argentinan be asko bizi eta handaukie, hileko 29 inokiak jateko ohitura. Bai, hau San Pantaleon omentzan mediku bat, gero kristautasunera indakoa, oso, bueno, dirurik ere zer zeukana, gozez juntzan baserritegi batera, eta baserritarrai jateko ogiero pixkat eskatu zien, da hauek konbidatu zuten inokiak jatera. Eta, bueno, eskertuta, usta oso oparoa eskaini esan zien, zuek hemendik aurrera oso usta oparoa izango duzue, eta, bueno, horrela omen zan, historiak hori esaten du, eta hortik aurrera, 29an, hilaren 29 bakoitzean, inokia jateko ohitura dago Italian, da hori gero, Ego Ameriketara eraman zuten. Baina teoria holan, zehatzena ero ziurrenik egia izango dena, da,
Ba, bueno, ia bukarara iristen zirela, jateko gehiagik gabe, diru gehiagik gabe, eta inokiak merkeak zirenez, ba, inokiak jaten zituzela, ile bukaeran. Bai, ez, Eta hori, osea- ostalerizan mundutik gatozenok, Patri, ezagutu duz. Azkenean, bueno, bazukaldari beti esaten dute, jatetxetan pila nabaritzen da, ile bukaera den, ero ile hasiera. Bai, Ile zeba. bukaeran jendeak, lehen eguneko menuan jatetxetan da, Bai. trago eskatzen zuen, bukaeran, zer ez, ez txupitoik ez ezer. Ile hasiera danean, bueno, eskatu jana edatekoa eta ez da izer da. Gero, ontxe, normalen, ja, ez. ile aurrera doan inen, iztutu langerrikoa, eta gastua, hoxe, justua. Bai, ezkenean, lehentasunak, beste lehentasun batzu, bai, badauzkazu, Bai. beraz, komeni da, Bai. igual, beste zehozetan gastatzea. Bai. Nik ulertza, azkenean inokiak, ikusi duzue, oso merkiak dira, kalabasa, kuia, denboradikoa da, irina, arrautza, patatia, ez dauka... Ez, Ez, guk, ez. a ber, ez dakit, hemen aterako zaizkigu, bi hiru razio aterako zaizkigu, zeinokiak Bai. kontutan izan beti egiten dutela, Gero saltza eramote dute, kasu honetan gaztarekin, gazta hori horre beti ingo gaitu, eta hemen produktotan zenbat, gazta izango da garestiena, baina bestela, hoxe, 2 euro dauzkagu. Orduan, pertsonako euroa baino gutxi bateako zaigu platerra. Oso gutxi. Bai. Pasako ez da zuko por bate Bai. zigor beze? Lehen uste dut. Handia, txiki-txikia, ertaina... Ertaina Bai. esango. Beitu, hau irabiatu dugu, eta hau da gure kalabaza errea eta patata egozea. Orduan geratzen da, pure antzeko bat, eta hau nahaztuko irina eta arrautzakin. Orduan, hau momentuz gorde ingo, eta gopor baten jarriko beti esaten da sumendi forman, ez? Beti, Holan, beti. menditxo bat Pastelak izango eta balitz. itxeko garaian, Bai. beti, bai. Menditxo bat izango basan moruen, hemen jarriko zu arrautza bat, hemen erdixan itxendotza zu holan, Zulotxu, zurotxo bat, eta arrautza, oinguan ez dut, hemen apurtuko, berriz bota dozti bronkia. Beti, Nik neba, ez, nik ez dut ez botatzen neba bronkia, daukotor polizia bezala, eta ikusten dau, egun ere, astelenetik ostira, txoriene, ETV baten, Bai. eta hor jarraitzen gaitu, eta esan duzta, berriz indozu, hau, arrautza apurtu, hemen ontzixen, hori ez da inbier. Beraz, hemen bai. Hori bai, hor bai, ondo, beti kanpoan. Aldala, gero erabiliko dugun tokian jungo dan arrautza Bai. jungo tokitik, kanpo. Ontxe- Aldala, mai gainean, erizkina Zarbeskatxo batean. batekin, Mitxe? egin gau hemen. Orduan, oitxuria badau Argentinan niokiak jateko 29 gaur 20 bada, baina zuei emangotzugu denboria itxeko. Zezuek 21ean ikuste duzue niokiak. Orduan denbora joeteko Erosketak merkatura, egin zen. asokara, zuen erosketakin, patatak erosi, arrautzak, errezeta apuntau, esposo aurkitzen bagauz abildua txorienen Instagramen eta hor idatzi eta esangotzuegu. Eta berez, gero, praktika oin biozu errezeta hau. Bai, Kuiatxo eta bueno, gabe. errezeta hau ikusita, pasta baino neiko berriagoa dela, ze azkenean kontutan izan patata erabiltzen dela, patata Ameriketatik ekarri zuten 16. mendean, Bai. orduan, lehen errezeta idatzitakoak niokiena, holan dokumentatu da dagoena, lehenengoa da 18. mendekoa, eta lehenago, hau baino lehenago, bazauden nioki deitzen zioten antzeko ore bat, bai. antzeko errezeta bat, eta deitzen ziena karnederli. Eta erdiaroan hori Nola? izan karnederli. Carne d'erli. Karnederli. Ba, ez, hola ninda askoz be italianoa geratzen da. Nahi eta nahi ez italiarrak behar dute eskuak erabiltzea. Ordan, horrek eramaten zuen, ogia, irina, esnea, eta gero haragi lehorra eramaten zuen. Beitu. Horrekin egiten zen ore bat, eta, antzekoa, baina, gaur egun oraindik egiten da, errezeta hau egiten dute, eta, berezitasun bat, Eta erabiltzen niokin da. ingurukoa. Boi. Beitu. Bueno, hau jango gara, gehitzen, bai, kalabasa eta patata kremia, Bai. eta irina be bai. Eskatzen baduzku, irin gehiago, Eta hor ja etortzen da, Ontxe- Hor bestaldean egongo die. Eskatu. bai, eskatu. Nola eskatu, hori zenbat aldiz jendeak etortzen di, bai, amonari ero amari eskatu diot errezeta, ez dakit, roskillana, eta esan dit, bai, eta gero irina joan botatzen eskatzen dizuna. Bai. Neri ez Eskatzen tozta dizuna. berba itxen, ez tozta honek eskatzen, bota geixau, bai, badakit. Apur bat,
bueno, subjetiboa da. Beraz, gero, bukatzen dutenean horia, erakutzeko zuen zein dan testuria lortu inbio zuena, hau lortzeko. Bai, lehortxoa berda gero kontutan izan, hau gero landu ingo dugula, Patrik hasieran esan duena, horrelako zilindro luze bat atarako dugu, eskuekin landuta, eta hortik jungo gara atalak ateratzen, pik, eta gero egosten da hori, baina. Gaurko honetan ez daukat irinik, hemen, Doraemoneko poltsikoan, bez joango nasolan moonwalk bat egiten? Moonwalk, zer da moonwalk? Bueno, ez dut oso ondo, baina ulertzen duzue kontzeptua, hor naukan irina, eta joango naz, hori eskatzen doztana, gora gehitzen. Moonwalk zan, Michaelek egiten zuen hori ibiltzen. Gure Michael, bai. Zaldibarreko, bai. Rosalien bezala. Orduan, zuk badauko zuolan oiturarik kosinatzeko, hileko 29 baitzen daue, honek ñokiak, argentinuek. Zuk badaukozu, guk hemen domeketan izaten da, Holan eguna, igual... Lehen, gure etxen domeketan paella zan. Bai, beti domekero, igandero, beti paella jaten zan. Hori oso ohikoa izaten zan. Euskagu lagun batzuk, hemen lantaldea bat, ostiraletan pizza. Bai. Gero, txutxeekin bai, umea dauzkaguna, esan da, txutxepote egiten dugu. Hori, ostiraletan... Txutxepote? Bai, nagusia pintxopote egiten dugu, umeekin txutxepote egiten da ostiraletan. Ostirala da, egun bakarra, guk kuadriakoa batzen gara, eta umeekin txutxepote egiten dugu. Orduan, aukera daukate, beraiek ostiraletan, bakite, txutxeak, olitxarkeriak eskatzeko aukera daukatela. Beste egun guztietan, gure etxean mintzat ostiraletan izaten da. Eta gurean oin bertan, ohitura, ostiraletan bai, gero afaltzeko sushia, hori exigitu egiten digute, baina... Ez daukat beste hori izango zen bakarra. Baina lehen bai zen beti igandero paella. Beitu. Eta hori aitzak itxan zen beti paella. Eta normalian, hemen ez da, Valentzia Remator bestaldean da badau, beti txorixuak. Gure etxian paella beti egin txorixuak. Hori komentau gauen. Zatitxotan eta bai, oiaskoa, untxia, aldatzen juten zen, baina txorixua beti. Azenarioa, piperrak, eskura zeuzkan barrezkiak egunean botatzen zizkion, baina txorixua sekula esan faltatzen. Sapore ona ematen dut. Garazien zian, Jamie Oliverren hori entzun nuenean, akusto bronka bota diote eta ez da izan, da, bueno. Azkenean, domeka hitza ez, guk igandia esaten da euskera batuan, baina, eta ez da kaser ikusirik, baina guk domeka esaten dugu, bizkaieraz. Bizkaian da, eta arrasatean, esatu zuen, bai? Bai, hori da, arrasaten bizkaieraz. Ja, konkistado dugu, arrasate, ja... Ez, nire esan bera bizidalakoan, arrasate, lasai, asarratu, arrasate berdin jatzu, baina neri, ala. Arrasatekoa maitxe dugu. Hombre. Leko politxa. Mendixan bestaldian, han. Ja, niri amorroa esaten dozti, amorroa ematen dozta pila bat, eta hemendik einbiot holan alegato bat, niri kamarara. Mundu zuak esaten dozta, eske, ontsa igual beste batzuk asarretu ingo di, baina berdin jat. Esaten dozti, eske arrasate da supersatarra. Eta esaten dozta, tipo batek dala, ez dakit, Eibarrekua. A ver, mutil. Ez dakit, espabila usaitxez. Herri guztia daukate bere sarma. Ja, bai, baina niri... Bakoitzak eta jenteak bere herria, hortan maite. Bitu, hortan bakusin edien hortako itxasoa inguruan bizi dena. Horrek behar duten nahi eta nahi ez gero itxasoa, nahi eta nahi ez itxaso inguruan bizitzen. Horrek gero, ez da, kresala erodan. Bai, konparaketa txarra dio, Patre. Bai, orduan, ez dugu konparabe, baina ez esan arrasate esatarra da nik, bestela, ni, hasiko nez, hemen defendatzen. Bueno, platera dago ez. Holan ez dago ez tabaidarik. Hemen daukagu gure orea, orduan, ikusteko zein dan testuria, nik eskuak sartu ditut, hobeto ikusteko, ez? Sardeixkakin, zailagoa da. Eskua, nahi eta testura, bai. Orduan, irin ezatuta egon bida, baina testuria izango zen, hau, apur bat elastikoa da, eta apur bat itxaskorra, horregatik ikudezu eskuak irinez inda, eta forma ematen dotzasunean, errez itxeko formia. Zeman bitzau, zilindro forma hau. Orduan, hau izango zen puntua. Egia da, hemen, irin gehiago botatzen badeo, lantzeko erresago izango da, gutxiago atziko zaigu, baina jateko ez da inxamurra geratuko. Gero eta irin gehiago bota, onartuko du,
baina ez da zapore aldetik eta gero eta lodia jateko garaian saltzen dituzten asko inoki hau saltzen dituztenak irin pila bat izaten dute eta ez die bat ere xamurra jateko garaian oso astunak, gogorrak die. Orduan, bueno, batzutan oin hemen eskuetan itxatzin gozaigu eta hori, baina, bueno, kontu pixkatekin, pazientzi pixkatekin, luzatu, eta jateko garaian nabarituko zue aldea dagoela, batzu jan, ero bestia jan. Hauken dukot, eta hemen ingo dugu gure masa, hau pixka garbitukot. Biteli, zuk ez duzun esan da, zure etxean oitura, ze oitura daukazuen segunetan, erolan badagoen egunen batean zerbait jateko, ostiraletan, beti hau, larun batetan beti hau, daukazue zuenean... Ontxe esangotzut. Nik badaukat, esan hauen hemen beste programan baten, badaukatela ostiraletan itxeko oituria lehen hamburguesak, hamburguesak plantxan eta batatak laban, baina ontxe txorienen egoten naz, orduan ez daukat hori itxeko aukerarik, eta domeketan nire etxean izan zen beti, batzuk basau zen zila paiakuak, nire etxean beti oiasko errea. Orduan, kanpuan eskatu edo etxeko labanein, eta hori itxen gauen. Eta, bai, ez dakit. Ez daukagulan oitxura haundirik besta. Oitxuri hartu behar duguna etxean biltzeko da. Hori nik uste hartu da, lehen basan, ez? Esan duguna lehen, Patrik esan duguna, ez? Igandetan, ze igande izaten zen, lehen larun batetan zenbati eta zenbati tokatzen zitzaion lan egitea larun batetan, ez? Orduan igandia bai izaten zen pixkat denak liberatzen zuten eguna eta etxekoak batzeko eta eguna, ez? Orduan aukera hori profitatzen zen. Gaur egun, nik uste dut hori lortu behar dugula, ez? Berriro, etxekoak batu eta aldala, nik askotan aipatzen duan hemen. Deno batera jan. Aurrai oso komoda ematea aurrei jaten eta gu lasai jan. Deno batera jan dezagun, eta kontu kontari aritu, eta mai inguru hortako da, eta mobilak mesedez salan utzi. Hori da. Danak. Hori, pelikula bat basauen, ez? Mobilak mai erdixan jarri, eta gero hartzen zauen edenak, ordaindu bizauen ronda bat, edo, bueno, hortan ja bakoitzak erabakiko dau zeizan zigorra. Hemen daukau gure niokiak, joan gara, satitxo batzuk hartzen, eta zilindro forma ematen holan, eskuakin edo mai gainean. Hau ez da, gu ez jatetxe baten, beraz, bueno, ez da perfecto atara bir, eta gero, laban batekin moztu behar ditugu, 2-3 satitan. Beitu, pasatzen bastazu, hemen daukat laban bat, olako satitxo txikitxotan badauz, Italian eta Roman, nioki erromatarrak, beitu, olako... Tamain badaude hainbat. Hainbat eta hainbat, segun nungoa dien, tamaino ezberdineteko. Erromatarrak badie olako gaieta haundi batzuk eta zabal batzuk, baina, bueno, guk oinguan ingoitzugu, honek tradizionalak eta supermerkatutan eta ikusten dienak. Die, ez dakiz ze forma daukien honek... Zilindro txikitxoak, gero normalean, hor badago sardezkarekin, olako izaten dituzten marra batzu moduan, eta egia da hori sardezkarekin ikia, baina hori kontu estetikoa da. Osea, nirak ideala ez dio ematen ezer. Egiten ditugu, eta sardezkarekin forma hori ematea kontu estetikoa dela. Zapore aldetik eta ez da aldatzen ezer, egosteko garaian ez digu ezer emango, orduan, hori egitea zuen eskusten dugu, eta horrela egitea erresagoa da, azkenean, pla egiten, egin pila bat, eta gero... Umiendako bai, ez dakit, familia kontuan da, gabizen ezber baten, ohitura moruan, hau bai, umiekin oso ondo, eskuak zikintzen die, forma ematen dotzie, eta hori, eta oso ondo dau. Eta hau, baina umeak egiten dute. Hau ez dizu egiten olako, gaur egun etxetan da badaude, hau olako katxarro gailu moderno hauek, ez dakit izen batzu badukate, ez dakit zer piztu argiak, ez dakit zer jarri musika, ez dakit hartu eta egin niokiak. Niokiak ez dituzte egiten. Hombre, niokiak itxeko, beste tresna batzuk edo egongo die, baina etxian indako moruak, artizauak, baina horre makinak eta itxendotzuena da, igual, zuk badaukatzu, erosketan zerrendia, eta hori zedotzazu, erosketa zerrendara gehitu patatiak, eta eurakin gotzu hori. Edo erosketan zerrendara gehitu ez dakizer, baina holan itxia ez daukatzu. Kontua da oin, sagarran marka horrek ordenagailuak eta saltzen dituztela eta telefonoak eta horrek omen daukate, bere ahozko laguntzaia Siri deitzen omen dana, horrek aukera ematen dizu, zerbait mesuren batero bialtzen baizute, irakurriten dizu, ez? Hori, kotxean saltatzen du. Bialdu dizu, euskarazko mesu bat egoten danean, miren dago, mirenen ahotza ateratzen da, eta mirenen ahotzak euskaraz
irakurriten dizu, esan egiten dizu, bidali dizuten mezua. Ezin duzu, uste honekin, Siriero honekin ezin da euskeraz hitz egin zigik ezin duzu esan, esan jarri argia, gero hori ez du ulertzen. Ezin dutzazu aginduak euskeraz emon. Hori da. Baina berak euskeraz hitz egiten badaki orain. Bai. Bai, oin berak euskeraz hitz egiten badaki. Orduan. Beraz igual, euskeraz ez nik amen dauka mobila, eta esan, miren, jarri txoriene. Telebistan, piztu ETV bat, eta jarri txoriene. Eta esaten dizu, erdera esaten dizu, ez dizut ulertu, ze txorizo mota nahi duzu erosi, hori erderaz esango lizuke. Hemen egin ditut zerrenda bat. Txorizo mota ezberdinekin, badaukazu, Pamplona, betikoa, klasiko handi bat, daukazu mina, gozoa, ostra, lemunien ekarri ziguten bat, leonekoa, oparik izango lagun batek, gozua zan, baina izerditantak ateatzen zian, kontua da, pikau egiten zen, da gero berriro, beste zati bat hartzen zen duela. Nik ez dakiz zerrako, baina pikau, baina izerdia botatzen, Patri? Izerditan egon ginela, Jo, bai. Nik daukat, nire aitita, 13 urtekin joen zan arrasetera bizitzen, eta, berak, bere burua euskalduntza hartzen dau, baina Valladolidzekoa da, herri txikitxo batekoa da. Eta udaren baten ero joan gara, herrixa bizitzatzen, da holan ez. Eta anitzen daun txorixuak, ai ama, ekarri bihotzu ben. Ingo bolan proba bat, badauko hemen txorieneko hortuan, honei pipar pikantiak, ekarriko txorixua, ekarriko bolan guasa, ekarriko gauza pikantiak eta ingo bolan kataren bat. Eki eta lur gaina oso txorizu zalea dieta, etorri zen zukaldea da txorixua da. Ez, asko pikatzen dago da, lasa aita, ra. Zei joan. Pikau egiten da, benetan. Gaina azten zajaten da, ziren ez da, aita erre! Eta txikiai, ez dira. Hor bado de trukoak, Zein da zuen trukoa pikantean dako? Beitu, nik joan nintzen. Txorienea bildueite.eus. Idatzi guzue. Mesedez. Nik, beitu, txorienen nik erabiltzat azkenean terapia moruan eta nire bizitza kontatzeko. Igual gure ikusentzulei jake batebe interesatzen, baina... Ireki zure bihotza, Patricia. Ez nire bihotza, gaina nire kuadriakoen kontuak. Eta badaukat, nire lagun, deituko zau, N punto, nire lagunak, zaukan nobixo bat. Nahorek? Ez. Ez dago esan. Zaukan mutil bat. Ez? Mutil lagun bat. Eta behin esan sotzan, beitu. Hau ez dakit aldoten konta. Nuria Moskeo ingo da, Hor bestalde. Notizia oso txar bat. Eta orduan, astearte baten esan zaben neskak nahi dut, biadot, joatia faltzera, danok, oso notizia txarra eman doztia. Orduan, notizia txar horren ostien joan ginen, jatetxe indiar batera, zabalik zaben bakarra zan, eta ara joen ginenean, hartu gan gauza bat oso mina. Baina mina, niri gustatzen gat pikantia, baina, danok negarrez, 2.0. Bai, gainera, kristoneko barriak, negarrak, izan zan gauza bat, surrealista, eta han hasi zien ekartzen guri, baso bat, esnia, gero ogixan mamia, hasi zien gauza pila bat ekartzen estixe, ez dakiz eta esan juten, eta kristoko negarrak barrek izan zan, grabatzeko modukoa. Naia gaixua. Ez da naia, ez da. Naia zan, bai. Baina ez esan? Nire berizenak azkenean, baina egia da, minak badaukala hori, erre momentuan hori wasabiakin pasatzen da, wasabia gainera bada, holako pikat, sudurrera igotzen zaizula, baina gero urrengoen berriro hartzen duzu. Eta badauka holako punto, adizio puntu bat eta egia da, pikantia gustatzen zaio nahi, mina gustatzen zaio nahi, gero eta gehiagora juten da, eta askori beste hori oso mina iruditzen zaiguna, beraiei agian ja oitxuta dena esaten, mina hau bat ere ez da. Eta gero eta pikantia bakartzen dituzte gauzak. Nioki honek ez die minak, nioki honek gozuak diez, azkenean kuiak ematen dutzie gozotasuna, eta gero gure saltxia bebai, ingo berakatza eta gurinakin. Bai. Beraz, gu jango gara olako batzuk itxen, eta segituan gauz saltxakin ze hau lehengo garbitxu inbiko da. Buongiorno, txorienne. Gnocchi dizuka. Hemen txeda euskau gure kuia
ñokiak inda, beraz, egosiko ditugu 3 edo 4 minutuz. Bai? Eta bitartean ingo saltxia. Beraz, hemen jarriko ditugu. Egunean irakurtzen hori zen, da teoria bat, ñokiekin beti esaten da, altzatzen direnean, gore igoten direnean, egosita daudela. Bai. Eta teoria bat irakurri nuen interneten esatezuela altzatzen direnean, ez da, ze hor burbuiakin gorak egiten dute. Ez, ikusiko zu burbuiakin bai, ibiliko dira gorak eta hori, baina heltzen da momentu bat, denak goian geratzen direla. Eta hori da egokia. 2-3 minutu normalean tardatzen dute. Eta ero kontutan izan saltzan ere pixkat kozinatu ingo direla. Horlan, lasai egon. Baina bai, holan, bapatean, gorak egoko dira, eta hori izango zen puntua egosita egoteko. Hori da, honei, gatza purtxo bat. Eta gero gure saltxa engou oso errez. Ze ez dugu nahi, ingo zaporerik gure kuia ñokiek tapatzea. Orduan, nik berez prestatuta naukan gurin bat salbiakin, baina joan nintzen salbia erostera, eta esan zuztien salbia udaberriko landara bat zala, eta ontsa bakari zaukila ornamentala, dekorazio moruan eta erabiltzen dana. Orduan, hemen da medizinala edo, ez zaukila, hori udaberriko esala. Orduan, ingou oso saltxa suabia gurinakin, bakarrik gurina urtuko hemen sartakin honetan, ja, berandu. Eta berakatzakin moztu ingou. Eta gero, intxaur muskatua jarriko zagolan apurtxo bat gainetik, eta gazta birriendua. Oso gauza, suabia, zazkenien nahi dugu, hori, zeu-zeulan apurtxo bat delikaua. Vale, oso ondo. Orduan, hemen gurina urtzen gabizen bitartean, kontako zut, gazta honen inguruan, ze gaztau, parmesanoa dirudi, parmesano zaporia dauka, baina tofua zinda dao. Izan dezagun pakia. Hau, bueno, parmesanoa berez gazta italiar bada. Bai. Baina hau Galizian itzen da. Beto. Galizian itzen da, eta han, bueno, parmesano biherrean galmesano deitzen dutzie, eta da, hori, parmesano bat, baina Galiziako behiekin, behien esniekin eindakua. Orduan, behitu. Hemen dauka gurina. Gehitu bihau, berakatza. Fin inda. Eta joango gara hau, purtxo bat. Nahazten, erregosten, gorritzen. Eta gero, gehituko duena. Behitu, azide honei bat zurigotzen. Ja bat, osgorantza, baina hor badi burbuiak. Baina gero ikusiko zuet danak gainean geratuko diela, eta hori izaten da momentua ja egosita daudela jakitako. Parmesanoekin, gaur egun horren modan dagoen zapore hau umamia, esate dute, parmesanoa badaukala umamian zerbait, eta, bueno, behi gazta bada, azkenean bakizue ondutakoa, koipetsua, frisona behiak erabiltzen dien normalean parmesanoa egiteko, ez dakidana hor Galizialden berdinak erabiliko dituzten, baina, bueno, hemen parmesano inguruko hainbat teoria eta kontatu ditugu, nola bankibuetan lehen garai batean, txampon edo diru gisa erabiltzen zen parmesanoa, eta parmesanoa hitz egin da pasta bat datoz, ez? Beti parmesanoa erabiltzen da normalean, pastarekin jateko erabiltzen den gazta, ez? Gainean botatzen dioguna. Hori da, azkenean, ezagunena. Ufango garaia, igotzen hasi dien ñokiak gure sartakinera botatzen, hauzutik kanpo kendu dut, azkenean berakatza ez erretzeko, eta gurina bez, zen nahi du, zapore bat suabia. Orduan jarriko hemen, joango gara apurtxo bat nahazten, eta forma da artisaua. Orduan, zuek etxean nahi badozu ze politxau aukitzia, aldo zuen, zigorak esan dauen moduan, sardeskatxo batekin. Estilo ibizenkoa gu maite dugu. Nire lagun batek esate zuen, holan dane, hau ibizenkoa. Han etxeak eta saltze ikuste olako forma raroekin da, gure ñoki hauek ere berdina dira. Eta ikusi duzu, zer esan diren ñokiak etxean egitea. Saltzen dituzte egindakoak, bai. Baina etxean egindakoak zuen bakizue zeirin bota dira zuen, ze arrautzak, noren arrautzak diren horiek, erabili duzuen kalabaza dena, eintzazu etxean. Bueno, gazta botako zau, apurtxo bat birrinduta gainetik. Dana, kalabaliko duz, ez? Dana, hombre. Bai, Hemen ez dau. Ez dau esebez bota bir. Zelango usaina daukogun hemen. Eta hau, joango da, gazta gurinakin nahazten, holan saltxa bat inarte, eta gero ja, zerbitzatzen dugunean, gazta apurtxo bat gehiago bai, botako zau. Eta hemen inaldana bai, lehengunean pastarekin esaten genduela, saltza pixka luzatu nahi badugu, hemengo ura hau erabilizazu, Bai. Eta honek emango dio, luzatu, gorputza emango dio, ze azkenean hemen baduko almidoia eta
dana. Hori da. Hemen dau zerbitzatzeko prest. Atarako estazu platertxo bat. Sakona, ez? O zelan edezu? O Bai, zapala? sakontxua. Sakona... Perfecto. Beltza, ondo, ez, horrekin. Bai, nik uste dut, holan ondo gabizela. Orduan. Hau, saltagitik botako. Eta honen ondoren, postre askar bat daukagu zuentzako, klasiko bat aldatuta. Bai, ze honek azkenean, inokiek karbohidratuak die, ez, azkenean. Eta, bueno, hau gero beste platertxo baterako jarriko. Beraz, hau arrain batekin, ez, bigarrena, aldo zuen arrain bat, aragitxo bat, eta gero, zigorrek ekartzen dozkun postria. Bai. Nik erakutziko zuet hause, jarri biot, bukatzeko. Beitu, albaka ostotxo batzuk, eta hemen dauzkagu, gure, kuia, inokiak, gurin eta gazta saltxarekin. Eta zeu zein gozoa, gurina eta baratxuria erregozita. Puntazo, hemen, eta gero ja dana gaztarekin, hori, esan banatzen, botatu furu pixkat. Pro imidanez, bai, galmesan, gazta. Ona, Patricia. Ups, beitu. Mesedez. Bueno. A ber zelan dauen. Honegin, eta gora San... San Pantaleon. Euskal Herrian egiten da, baduka jai egun bat hor Pasaian, uste dut. Esango dute, txoriene abilua itb.eus, idatzi. Gora Pasaia. Eta hemen gatoz agindutako postre tradizional horrekin, baina gure erara egin da. Zer ingo du, sagarrerreak galletas eta kremaz beteak. Sagarrerre guztoko, Patri? Ni dana guztoko. Osondo. Holako jendea behar dugu. Nola egingo dugu? Lehenengo egingo duguna da, galletak eta gurina birrindu eta nasi. Sagarrei bihotza atera eta beteko ditugu galleta nasketa horrekin. Ardo gozoa gainetik bota, azukre pixka bat, eta ordu erdiz labera. Gero gozogile krema egingo du, hortarako esnea irakiten jarriko du kanela eta limoiarekin. Gero arrautzak, harto almidoia eta irina azukrarekin nahasi, esnetara bota irakiten duenean, krema bat egin. Sagarrak erreta daudenean, kremaz bete eta zerbitzatu. Ze askar esan dudan, Bai, hain askar ingo? Askarra. Askarra. Bialiko ez lana edo berriketan? Berriketan. Galletak, espekulos galletak hartu ditut, kasu ontarak. Arrazeta ondan, galleta hauen nahi ditut erabiltzea. Oso ondo. Oso goxoa dira. Hauek kafearekin eta zoragarria da. Bai, noixian behin tabernetan eta ematen daue oran kafean aldamenian etorten die da, Bakizu, Belgika aldian eta... Hori izan bar notzun, hori aipatu Belgikakoak ez daukatezea ikusirik hemengoekin, Ez. Ez, baina ezke, han, saltzen daue, izango bazan kakau krema bat moruen, espekulusena. baina honeina, benetan. Oso goxoa. Oso gozoa. Zuek, txorienen, ina daukogu, ni nauenian, baina ina dauko zue txokolate holan kakau krema. Hau, etxeko itxen bozu, beste etxeko lan bat behaltza dutzu doran zerrendan. Atarako du. Atarako zu? Hau, seguro erratza dala. Bai, hau, ni suposatzen dut izango dela, ez dakit nora dute, baina koipen bat gehituko dute, izango dira galleta hauek birrinduta, eta gero, ez dakit, koipen batekin eta... Nik uste dut izango dela, igual, ez dakit, frutule horren kremaren bat, espezieken badau, belarden datan da, saltzen dauen espezia bat, espekulos deitzen dana, eta azkenean, jengibre gaietetan eta erabiltzen dien espeziak. Kanela, hiltzia, eta, espezien nasketa, eta bai, zapore berdina dauko. Zein gau? Lana badauzkago gehiago. Hori hain da, berez, errezeta hontan, jendea batzuk azukera gehitzen diote. Nik azukerrik ez dio gehitzen, nik uste galletak berez desente badaukatela. Orduan, erre zagarrak garra ditut. Etxean daukazuen edozin zagarra hartu, Eza, ramankulu hau. Bihotzak entzeko, hau da bihotzak ateratzeko. Eta holan deitzen da, zagarri, ez? Bai, noski. Seguru saiatu ezkero, besteari, da! Lortu aldala, baina ez. Zagarrei, udarei egia esan, baina udarien zati handi bat kentzen dio. Eta gerizeixei haundixeo izango zen. Bai. Eta ez paukazu olako gailu bat, labanakin hartu, eta kontu handixakin olan eta alde batetik lehenengo eta ero bestetik aukera badago, Baina, zagarrerreak etxean gustoko baituzue, nik uste dut tramankulo lortzea kalterik ez dizuela emango.
Azkenean, euskau errezeta askota zagarrekin, ez? Osa, azkenean die edarixak, errezeta pila bat, eta oitxuta gauz, zagarra fruta moruan jateko, fruta gurotezan, zuaitzetik hartu, jan, da hori. Baina da euskau, aldo dugu jari entxaladan, aldo dugu jan, egozitxa postre moruan, aldo dugu jan gizautan, eta, hainbat erara, ez? Txerrikiarekin da oiaskoarekin oso ondo eskontzen duen zerbait da zagarra, eta saltzaile da bota jozue. Ardo gozoa bota dio gainetik. Orain, hemen, koiara txikian unitzit, hemen. Ingo duguna da hori, bi jungo dira kremaz beteta, eta beste bi, azkenien behi ezberdin egiteko, gaietakin denak egia esan oso gozoa geratzen dira. Bitu nire hau, nire amama Juan iri guztau bijako, zen nire, nik usteot, ez dakit, lehen, igual, brubonka botatzu ez da zue berriz, nik esan dagoen behin perretxiko bila joetia zaharren gauzi esala, eta zagar herriak jatia bebai, nire txian behintzat, ez dakit, 60 urte betetzen dozunean, horazten zara zagar herriak jaten. Baina zahar... Nik jate itxut, nik 32 urtekin jate itxut, baina normalian, etxietan eta gure etxietan izaten da, amaman eta jana. Ez que tentadura eta holan, itxatzita daukazu unian zaharra krudela da. Hau danez 2.0 igual. Samur jateko eta beste modua jateko. Horrela, konpotan, nahi duzuen moduan, Bale, listo. Azukre pixkat gainetik danei. Oso ondo. Hau bildur gabe. Eta labea daukat 200 gradutara, ordu erdi, 200 gradutara. Eta perez, krema, egin dakarri behar nuen, baina eskatu didate mesez, hemen egiteko, ikasi nahi dutela nola egiten dan, zutako asko jakingo duzu, baina, egingo dugu, zuzenean gainera. Hauntxe ingo. 200 gradutara, ordu erdi. Ai, ostras, astu injate gauza bat. Ze gero, eske benetan hau garrantzitsua da, eta gero, zigorri, astu baina zuzenean konpotzea badau. Zagarrak ez lehertzeko, hartu, eta holan, txak, marratxo bat egin behar da. Bestela egiten die gero lehertu egiten die. Hala ere, irekiten die, baina azalean komeni da, holan, borobil bat, eta gaina politak geratzen die. Eta ez dugu nahi lehertzerik? Ez dugu nahi lehertzerik. Eta batez ere txetik garritu danak hola daudelako. Amigo. Eder ez daukagu sekretu hori, gure bihotza irekita daukagu. Bai, horrekin, entrebankulo horrekin. Horrekin, hori da. Hori da. Orduan, zagarran 185 ura da, baina horrek ez da nahi esan, zuek zagarra jaten bazue, egunean gomendatuta dauen ur kopurua edaten dozuenik. Azkenean, esaten da, 2 edo 3 litro eranbidiela egunean. Zuk edate itxuzu. Ura bera bakarrik ez, baina, kontutan hartu da, goizian kafesni hartzen duzola. Pezeten ez abizero garagardua dago mutil. Ez. Ura. Baina kafesniakin likidoa sartzen nahi zara. Ez da zetan ura izan behar, sopa bajaten duzunean ura sartzen nahi zara. Ez da zetan ura botellako izan behar, ura modu askotan sartzen da. Ez dakit zigorra ikasuen edo, medikuari ikasuen, zuek medikura joen, eta berze gomendatzen duzuen, igual kafesnia ez da ura moruen kontaten. Zuk hartzen dituzun infusioa. Zuk infusioa hartzen duzu kafesnia ura sartzen. Kafesniak dauka esnia. Eta esnian, euneko haundia zer da, likidoa, ura, likidoa da, azkenean, likidoa sartu behar dugu gorputza. Ena oso ziur. Bai, espatre, egin kasu niri. Egin kasu niri. Si yo te digo que la vaca es verde es porque tengo el bote de pintura en la mano. Ez egin kasu zigorri, mesedez. Juan, aholku profesional baten bila. Orduan, nik eratzen ditut infusioak, azkenean, infusioa da ura belar batzukin. Baina azkenean, hori, ez da ese begeixau. Baina nik eratot ura bebai asko. Osa, ura tal cual. Vale. Azukre, orduan hemen ez da guri. Esnia da. Hori esnia da. Eta esnia zer da gehiena? Esnia da behian kasunetan. Likidoa. Bai. Likidoa. Bueno, sin más. Zukaldari. Zukaldean ala nola ibiltzen gara orduan zezango du. Hartu almidoia, irina, 10 gramo bakoitzetik, 30 gramo azukre, hau, naziko dugu, 3 arrautza gorringo, bai, hemen nahi bauzue, hau krematxo geratzen dalako, bestela arrautza osuek ere elituzue. Eta hemen, utzi du baita esne txantxa bat. Eta koloria bebai emate dut, gorringoak erabiltzia eskenean gure gozogintzarako kremia geratzen da, ez gozogile krema. Gozogile krema. Gozogile krema geratzen da, askoz be, horixaua eta goxuaua. Hemen guk, klasiko handi bat erabili dugu, kanela eta limoia. Vainilla izango benuen, vainilla irikiko benuke, hemen bere hasiak ero sartu, eta listo. Baina, hortan, eta honek, bai irekin aldu. Irekin aldi bat, honena izango zen hartu, eta infusionatzen ustea taparekin,
limoia eta kanelan sapori hartzeko. Guk, bueno, orain, azkar egitea nahi dugunez, ingo duguna da, dana bota ona, eta nik egiten dudana da, hemen hasi, eta gero dena iragazi, eta irekin aldi bat, 5 minutukoa gutxienez bai emon bar zaio hemen, Eta ikusiko du nola loditzen joango da noin, hemen, irakin alda. Ura edatian kontuakin eta, Bai. jendesok edaten dau, bueno, iturrikoa edo botillakoa bai hartzen da. Euskal Herrian Zelako itxureko. Hemen ez dugu bierza, hemen iturrikoa ona da, baina azkenean nik uste dut oitxura kontua dela. Ni botillako ez gustatzen, Ez datzu gustatzen? Ez, zapor, ez dakit, izango da Durangaldean ur oso ona daukagula, ero zapori, eta baser guk etxean daukagulako ura, mendikua datorrena. Ez, eta oitxu gara, ni oitxu naiz ezer gabe ure edatera. Ez, orduan bestiak botillakoak, eta egia da, hiriburu handietara, ero jute mazara, hemendik kanpo, ero, ez dakit, Barcelona batera, ero olakoetara jute za, hango ura, bueno, eratekoa izango da egokia, baina... Madrileko izaten dagoe, hango ura estatu mailan onena dela. Baina bebai esaten dagoe, euren espezialea kalamara dielak, eta bizide hor, ez dakit hor, zentruan, beraz, nik ez dakiz esan. Baina hemengo Euskal Herrikoa, ez dakit, niri oso ona pentsatagat. Oso ona. Bueno, kontua da, hau, ikusten duzu, loditzen nahi dela, 5 minutu hemen irakiten, eta ero, oso garrantzitsua. Ataratzen duzuen tokira ataratzen duzuela, bestela geruza bat iken zaio gainean, gogortu iten dana, batzuk lehen oitxura zegoen gurina hartu, atera hemen, da gurina holan emon, eta gurina horrek haizearekin kontaktua ezuen usten, eta etzan gogortzen. Behani, plastiko horrela jartzen badiuz, listo dago. Utziko dugu gure sagarrak erretzen, hau, mauka batean jarri, bete eta jan. Bota hemen apurtxo. Arrona da ben. Esafiatzen. Bueno, ordu erdita gero, epeltzen, gauza hauek epela jaten baditu zuen ikustut hobeto, Hemen dauzkazue gure zagarrerreak, galletaz eta kremaz beteak. Eta honekin, ala basan, desbasan, zarnedila, kuian. Galletan, Egia da kremazkoa klasiko handi bada. Galletan ekarri zuen zerbait berezi ebo. Botako estazu galletita, hemen holan, hau da, trukoa. Bueno. Krema eta galleta. Eta gaur gozo batekin bukatu dugu, baina astelenean gatoz, topera, eta gozo ere bai. Osteguna pasada.